Gaurkoan sarreran aurreratu dugun moduan Antxon Kazabon dugu gurekin, eta bere azkenengo lanak aurkeztera etorri da. Arratsaldeon. Berdin baita zuire. Gainera hori Durangoko azokaren atarian gaude, hor ere izango zarelako. Bai, hori da, garaia hori da. Hau da, ez da guk erabakitzen dugulako, idazleak hori argitaletxeen kontua da. Nik ez dakit zergatik, baina, bueno, 12 hilabete ditu urtia, baina dena jena dute azaroan, eta mentxe gabiltza, pilak eta elkarri bultzaka, liburuak elkarri topilatzen eginik, Durango azoka dela eta ez dakit saltzen den, baina, bueno, badirudi eskaparate hona dela, marketina egiteko eta hola. Eta orduan, 3 liburu nagusiki, alde batetik, bueno, Bisera Gorria. Bai. Bueno, Bisera Gorria, bai, hola, genero gehiena landu ditut ere ustez, baina hau da, pixkat eskatzen zidatena eskoletako bisita horietan, eta noiz idatzi behar duzu zerbaitiola intriga edo beldurrezko ipuia emateta bar, eta bueno, hori faltazte, hori ere ingo dugu, eta urten ekin nion honi, eta bueno, nintzen oso originala izan hasieran, besterik gabe 12 urteko neska bat desagertzen da Bederriko parketik, eta bueno, egun berezia zen urain, xuxen, kontatzen duen mutikoarekin egin zuzen izan duzuen alako, maitasun historia hasiera bat, eta desagertzen da, eta haren bila eta hori da, ez da, intriga, eta nahiz eta kontaketa gaur egungo kontaketa bat den, gertakizuna den, pixkat gaur egungo kaleku umek jakin dezaten, gure garaiko siniskeriak eta lehendak zintzu ziren eta bar, tarteka, ongi datorkidan lako noski, baita ere, historiarako, sartzen ditut horko zenbait lehenda eta horko gizotxoak eta hartzaiak eta, fin pixkate... Mitologia. Horako, bai, asmatu dut historia horako zea bat, eta, eta ereine behali nun, egia esan ez nun ereine liburu mordo bat badaukat, baina zean beste kolekzio batzuetan Igelio eta Igela eta txikientzat, baina hau Perceval kolekzioan ez neukan alerik hemen, eta, hau pixkate BH-ko lehenengo ziklorako izango litzake. Horixe da, Bisera Gorria, horixe da. Orduan, narrazioa eramaten duenak da, maiteminduta dagoen ume bat. Umea edo, nera behar zango, neukan 12 urteko mutikozkorra. Eta orduan, badago idatzita izan ere, diario bat izango balitzu ezela, ez? Bai, desagertzen den egunetik anasi, eta, nola paike, bakizu idazleako edo zein lizentzia hartuko nezake, edo zein kontatzeko modu, eta, egunak agertzen dira, bazarroaren 28 eta kontatzen du, geroztik antze pasa den, eta handikan urrengoa izango da, abenduaren 3 eta horrela, irakurrera jondak kokatzen pixka, zen bat denbora dara man desagertuta neska honek eta bar, eta horko historia guztia. Misterioa orduan. Bai, intriga, beldur pixkat, eta bukailaren badu sorpresatxo bat pixkatola du. Eta zuretzat zer suposatu du liburu berri honek? Beti bezala, nik idazten du, esate dutena da, nik bide batez nik idatzitako zerbaitekin norbait divertitzen bada, norbait irakurtzen badu, eta, momentu atxekin pasatzen badu oso ongi eta ongi etorria ez. Baina nik idazten dut, markatu esatea, baina besterik gabe, nik asko gostatzen dutelako idazten, eta idea berri bat duten bakoitzean, madejaren areiaren punta aurkitu dudanean, handik antiratzea da, niretzako da abentura hori idaztia, eta nik ez dakit egun bateako kapitulua nola itxi duden badakit, baina horrengo eguneko kapitulua nola erikiko dudan, ez dakit, eta orduan, pixkat ez, bertigo hori ez, eta besterik gabe, eta ez dago misterio idazteko garaian daude, edo prosa, edo poesia relatua, edo poesia, edo bertsoa igual, neurtuagoa eta zehatzagoa, ez. Hirurak landu dituzuzu, gainera? Bai, eta narrazioaren barruan daude, kontatzeko modu ezberdinak, ez da, ni beti horrek erakarri nago, nire dauzkat liburuak, besterik gabe 3. personan kontatua behin baten bazen, ez dakiz zer, berengo personan, berdin, ni joan nintzen, ez dakiz zer. Baitera dauzkat eskutitzakin, mezuen bitxart, mezu soilez idatzitako historia dauzkat, telefono hutsez egintakoak, elkarrizketa hutsez, argazkiak hartu eta argazki usatetako poemari, eta hori da nire liberzioa, ez? Nahiz eta ohiko kontaketak, ohiko relatuak azaldu liburutan, kontatzeko modu ezberdinek horiek erakartzen haute, ez? Pixka produktua modu ezberdinetan erakustsi, ez? Aurrei, ikasleei edo, gaztetxoei.
Orduan, sortzerako garaian, esan duzunarekin, pixka bat, esaldi hori inspirazioa edo sorkuntza lanean harrapatzea zurekin doa, ez? Bai, zailena da, ideia bat edo, lehen esan dudan bezala, arilaren mutur hori, punta hori aurkitzea, ez, bueno, eta geho kokatu, ez, ni idea bat hori ezke burura adibidez, historia hau, Bixera Gorriaren historia hau, nik hau banekien ez zintzela izan historia bat 6 urteko entzat. Ez da ere DBH edo batxilerko 16-18ko entzat ere, behartzun orduan kokatzia da zailen, ez? Hasierako tonua aurkitzia, ez da, kontaketa horri, eta hori mantendu. Askotan, emozionatzen gara, eta naiz eta historia dagoen kontatua, 12-13 urteko mutiko batean ahotan, idazleak sartzen da, eta konturatzen zen, igual paragrafo bat, nola esango du 12 urteko mutilo batek, ez da? Eta azkenean nire nintzen hori kontatzen, ez? Eta orduan, tonu hori mantentzia zaila da, eta gauza bera, idazten baldin badugu, 6 urteko gaur batentzat, Gisela nire laguna da, adibidez, ez? Neska itxu bat, baina hemen itxua hitza ez da agertu egin hemen, besterik gabe, eta hemen ere tonua mantentzia, nahiz eta oso sinplia izan, ez da erresa, 6 urteko gaur batek letu behar duelako, edo letu behar diotelako, 6 urteko, 5 urteko gaur bati, eta bar. Eta hau hasi nuenean ere banekien hau etzela izango 6 urteko gaztentzat, hau banekien hau txikientzako zela, ez? Eta orduan kontuan ez da bakarrik eduki behar, poesia ez da izango, narrazeioa ere ez izango da poesia ez da gizter, aurrena generoa, baina ongeo, nori begira izan idazten, ez? Ni beti daukat aurrian, asko lagundu dit horrek, ikastolan egin ditut 40 gehiago urte lan, klasetan DBH naiz jolaslekuan eta bar, beti aurra orduan, netzat horrexa egiten zait, eta egin zaitu hain arte ere, kokatzia, ez da, nire burua kokatzia, eta norentzat ari naiz, orduan badakit, 10 urteko aurrak, badakit nolakoa diren, badakit zintzen haien jolasa, badakit zintzen haien aldizientia haien motivazioak, eta bar, eta hori importantia da. Bai, psikologia asko, ez? Alde batetik beraiek irakurleek ulertzea, eta bestetik zuk ere beraien azalean jartzen ari zara pertsonaiak sortzerakoan. Bai, ni goratzen ez nola, behin etorri zaidan ama bat aspaldi idatzen nuen Kaixo Katxin, bi nesken arteko eskutitza dira. Eta esaten ziren ama horrek, baina zu gizonezkoa izanik, eta nola nabarmendu dituzu hain garbi, nire alaba da dinortakoa, 13 urteko neska, eta nola hain garbi, nik klasian dauzkat neska horiek, eta badeket haien tirabirak, haien harremanak, haien saltzak, haien interesak ziren diren, orduan, hori, trampa bentaja txiki hori izan dut ez, nik zuzen 15 urtean ikaskeleekin errazio hori izana. Eta kasu honetan, nola maite mintzen da 12 urteko gazte batek? Gazte bat, osea, maitasun historio bat delako, bera kontatzen du, berak? Zeizan, ontaz? Bai, Bixera Gorria. Bixera Gorriaz, besterik gabe, neska oso kirolzalea da, eta mutila ere bai, eta minon gero, esaten du mutila, baina nahiz aixola zait, eta kirolzalea den edo ez, osea, nik gustatzen zait, bere begira da, nire gustatzen zait ez dakiz zer, betiko topikoa dira, eta ez dute ligatzen gu bezala dantzatoki batin eta bar, edozein leku, edozein garai, edozein une da egoki, eta askotez modu naturalagoan, gure garaian baino, bai. Eta ikusi ditut bikoteak, nola osatzen diren ikastolan, 12 urtekin eta bar, nola sortzen den hori, hori zaila da ez kasu bakoitzien jakitea. Eta, erein argitaletxearekin argitaratu egin duzu hau, Bixera Gorria, eta gero hemen Berriozarren denon artean argitaletxearekin beste liburu bat, Emiliaren desabenturak. Bai, Unai Pascual eta Kike ditugu hemen, oso, literatur ezale porrokatuak eta bultzatzaileak, nahiko medio gutxiekin, baina lan izugarriak egiten, eta nik deskubritu nuen argitaletxe hau, nahiko hasi berria dira hauek ere, baina nik ondela 3-4 urte deskubritu nuen, eta egia esan estimatzeko eta eskartzeko ez. Eta, liburu hau beraiek enkargatu edo egin ziaten, liburua beti zirela, hola, pixkatola, bigarren lektura batekoak eta bar, eta pixkat idatziko nuen gauza harin bat besterik gabe barre egiteko, ez da,
literatur liburua baino gehiago irakur liburu bat esango nuke, ezta? Gure garaian ere baziren eskolan, ikastoletan, literatura liburuak eta irakurgaiak. Besterik gabe irakurtzaletasuna lantzeko eta bar. Eta, bueno, orduan da, estilo hortakoa, ezta? Sortu nuen personaje bat, celebre xamarra, Emily, denak gafea dela esaten dutena, baina hala ere oso gustoa dabiltza, zeren, bueno, bere gafetasunak beti badu ondorio harrigarri bat, eta nahiz eta tarteka badiren nahiko gertakizun, bueno, oso atseginak ez direnak, amaiera beti berdintzua dute, eta bar. Eta bai, eta gaina estimatzekoa da, berez ere unai Paskualen ze harretan jartzen duen liburuen aurkezpenean, ez da, diferentia dira, nahi dute, liburu egokia dira, duina dira, normalak dira, naiz Misiragorria, naiz kantu batalikaren zat, edo zein, Argitaletxe, Santillana dela, edo Erein dela, edo Ibaizabal dela, baina, konturatzen baldin bazara, hauek ze tratamentua nola aurkezten duten liburua, pasta gogorra, eta, bueno, lehen guztian ere, publikatu dituen beste bi, hauekin, denon artean Argitaletxeakin, hemen dakoa zutena onduan, eta hemen ere berdinez, Jokin Mitxelenaren marrazkiakin, koloretan, eta trilogia bat, ez da, egin publikatu nuen, Piku azpian, Intxaur azpian eta Gaztain azpian. Eta hauek ere, ikusi daiteke, ze liburu ederrak eta bar, eta inbertsio handia egiten dute, Gero, inbertsio egitea gauza bada, gero nola rekuperatzen, ez da. Bueno, baina bintzat ez... Baina eskertzekoa da, ez, liburua, zoragarriak dira. Eta ere hori etekinak izateko edo berreskuratzeko, ez, hori zaintzea, ez? Bai, gertatzen dena da, hori egeo baita ere doa prezioarekin, eta orduan, guraso batek edo ikasle batek, liburua ikusten baldin badu hau dagoela, ez dakit, 11 eurotan, eta hau 16tan, askotan, krisisare hor dago, eta ez da erresa asmatzia, ez? Baina guzti horren gainetikan, bai Unai eta bai Kikek, denon artean Argitaletxean, ahalegin izugarria egite dute, eta ateratzen duten produktua da, eta bat duina, eta oso aberatsa. Diseinuarekin jarraituz hori, Jokin Mitxelenaren ilustrazioak ditu. Bai. Eta zenolako elkarlana? Bai, Jokin Mitxelen Oiartzuarra da, ni bezala, naiz eta Alemanian bizi den, eta azkondu zen, eta bar. Baina lehen tarteka etortzen zen, eta oain tarteka dagoan, esango nuke, maiz etortzen da, hemen arrakasta handia du, bere ilustrazioak dute, halako grazi berezi bat, eta noiz nahi dago hemen, eta gaina bere gurasoen etxean, xuxen, kasualidadez, gure etxe onduan bizidia, ez da, kasik hauzua gara, ez, 1 metrotak. Noiz nahi etortzen da, Oiartzuna, eta egoten gara elkarrekin, eta batzutan arren ideiak dira, arren marrazkiatik abiatuta egiten ditugu gauza batzuk, baina adibidez badugu beste lantxo bat, arrek marrazkia pasa eta nik zerbatia sortzen. Normalen alderantziz, ez, nik zerbatia daukadanean, behari eskaini edo aurren Argitaletxean komentatu behar da. Nik zuzenean, normalean, idazkileagoak ezin dugu aurkeztu lan bat marrazkita guzi, normalean, aurrena testua aurkezten da Argitaletxea, eta sortia baldin badut eta onartzen baldin badute, gustatu bazaie, orduan jartzen da negoziaketetan, eta zeinek ilustratuko du hau, zein izango da irudigilea. Normalean, guri egiten dute kasu ez, baina, zenbaitetan, amore ematea ere ez da gezki etortzen, eta normalean beti gustokoa behintzat aurkitzen dugu. Eta zer da zein da ilustrazioen ekarpena? Nik uste dute garaian garaikuak ez, nik uste ilustrazioak indar izugarria duela, haur txikiengan. Orduan, zenbat eta franja txikiagoko, adin txikiagoko liburuak izan, orduan eta garrantzi importanteagoa gehiago du, nire ustez, marrazkiak ez. Piskat aurrak irakurtzen daki, ez daki, tarte hortan dagoen neurrian, marrazkiak inzaitze dutelako. Nik hau oparekin nioen guraso bati, den urtean, eta ala esan zidan handik anazte betea. Nire aurrak etzakik irakurtzen, baina buruz daki ipuia. Eta gaina ezin dio tramparik egin. Zen hasten naiz igual pasatzen eta beste zerbait kontatzen, ez, hoi ez du hor jartzen, hor beste zerbait jartzen du, orduan. Eta orduan, marrazkiek, eta gauza bera, LH-en aurrea egin ala,
Ba, adibidez, Jon Zabaletakin ere lan asko izan dut, bi kutsatxo, hemen ere, bueno, ja irakurzaletasun pixkat bat dauka gaztetxuak, eta handikan ere Marxen laguntza, apoiua edo behar du, ez? Eta nik uste asko launtzen duela, ez? Naiz hontan edo Intxaurrazpian edo, ez? Nien protagonismo hori galtzen doa, aurra ja, ikasle hori edo gaztetxo hori ja 12, 13, 14 urte DBH pasatzen denean, konturatzen baldin bazara, hemen ez dago marrazkirik. Hemen suposatzen daia, ikasle horrek ez duela marrazki edo irudi horien beharrik, ja gai dela, historia batien sartzeko eta neko aski motivazio badaukala, jarraitzeko marrazkian laguntzarik gabe, batzutan naiz eta ikonrolen bat edo beste atera, naiz hor edo naiz beste honetan ere ez dago marrazkirik. Ez orduan ikuste dut, marrazkia dela irakurtzaletasunaren bidean testuaren lagungarri oso importantea. Nik beti alazaten dut elkarrizketa guzitan, nire ustez, eta hala da, nire uste liburuak behar du haurraren lehenengo jostailua izan beharko luke. Divertitu duen zerbait. Beti, recuerdoan izango duen zerbait. Nire jostailua, nire liburu politia. Eta behin fase hori erretzen baldin badugu aurrak liburuakin gozatu gabe, gero DBH-en, 12, 13, 14 urtetan oso zaila da bapatian irakurtzaletasun hori pistea. Oso zaila egiten da. Lehendik ez badakar zaletasun hori, edo zaldin bada landu etxean edo eskolan, ez? Eta aurrekoan orduan DBH-era zuzenduta zegoen liburu bat, bigarren hau, 5. eta 6. mailakoentzat. Bai, gutxi gara bera, Emiliren desabenturak, hau izango litzake, nitzai gehiagi gustatzen gehiagi zehaztia ere adina, eta nik uste hau, jubilatu batek ere irakurtzen baduen, hogien pasako duk ziurrezki ez, binean berez tonuangatik eta, testuaren erraztasuna edo zeltasunaren gatikan, nik uste hor kokatuko nuke ez. Irakurle ona baldin bada, ziurrezki 3. mailan ere aixeratuko dute, eta ala moduzko zea baldin bada, 6. mailakoa ere guztu alatuko dute, eta zen edute, Horretaratxe askoko itxura dute hori adina jartzekoa, zorion ez du jartzen, hobeto. Eta 3. bat, kantu bat alikarentzat. Bai. DBH-era bueltatuz. Bai. Asko zaintzen dute baita ere aurre da gazte literatura, Ibai Zabal argitaletxean. Hau Bizkaian dago, Zornotzan, eta bai, ekin da kolekzioa, badauzkat hemen 5 edo 6 ere publikatuak, eta funtzionatzen du, kolekzioa funtzionatzen du, oso lotua dago, adin hortako, interes edo horko, pixkat horko harreman munduak eta horko historiei begira dago, eta bai. Musika talde bat osatu nahi dute, ez? Hoi da, Gartxot mutila honek, eta beste lagun batzuk, zidia, gehienak lehendik badute musika instrumentuen ezagutzen noski, bestela zaila litzake, urte betian, talde bat osatzen, lehendikan trikiti jolia da, besti ez dakizer, besti gitarra jolia, besti bajua jotzen du. Eta hor da biltza, eta osaketa hori aprobetxatzen dut, nahiz eta, gaia hori da, nahiz hemen historia da musika talde bat sortu nahi du, baina, paraleloki beste historia asko daude, eta importantena noski, Gartxot, pixkat talde hontako buru edo lider dena edo pixkat, mutila, eta bertan azkenean kantaria, abeslari, solista lanetan sartzen den Alika, ez da? Nigeriar neska beltz hori eta bidean, katazkak eta kezkak eta nire aita ezagututa zesan gote du, nire agartzen ba naiz neska beltz honekin, etxean eskutik eta kokatut ondarra bilan gainean aita, herri txiki xamarra da, eta orduan, ez da gazismoaren gaia lantzeko eta gutxi horik ere, baina, hor dago, pixkat hortaz ere pentsatu dezatela, ez? Askotan liburutan nik ez dut uste moralinari jarri behar denik, eta bizik eta, gaia planteatu eta pentsa arazi, ez da? Bai, daiteke. Ni hori, ikastolan askotan ekartzen ditugu, adituak ez, droga munduan eta zigarro inguruan, eta ez dakiz zer, eta alkohola, eta bestia, eta sexua, eta bai, ikasleak hori pum-pum entzuten dute, txarla hori, txap hori, eta horrengo egunean daude berdin. Uste dut, beren eguneroko tresnetara, beren eguneroko bizitzara eskuratu bezaizkiela gauzea, baina eskuruzioak eman ez deneako baizik eta, hitz egin zuik, zaizuen jarrera Gartxotek egin du, eta bere lagun Kermana honen jarrera izan du da, eta bar, eta gustatzen pixkat,
zirikatzia edo bintzat, bueno, hor dago, eskamotilak, eta, bueno, zuek ikusi ez, eta pixkat izan, besterik gabe elkarrizketa bide izatia, neska beltzaren asuntua, eta norbaiten xenofobia atakiak aztertzia, ba, ez da gutxi ez, eta literatura nik uste hortako ere balio behar duela ez. Nik uste idazleok historia kontatziaz aparte, gure eginkizuna ez derrigorrezkoa, ez konpromiso izu, ja biz dago inon idatzieta. Baina izan behar dugu gure lekuko eta gure garaiko testigu edo notare jo, ez? Zeinen nuke hau irakurtzian esatia, jode, hau historia nahiz eta inglesez egon, main nuke, eskudarien kokatu dezatela. Eta gainean noiz gutxi gara bera, ez? Eta ez, odeien gainean idatzi dena, eta ez dakit, nik uste pixkat, nahiz eta askotan igual hanka sartu edo norbaitek toki bat eman, bueno. Bai, kokatzea, gauzak bere lekuan. 30 urteko gutxi gora bera ibilbidea daukazu idazle bezala. Bai, 87an, publikatu lehenengo, hori da? 31 urte. Bai, eta orduan, hori errealitatea asko aldatu egin da 30 urte, askotarako ematen dute. Nola esango zenuke garatu egin dela zure idazteko modua? Bueno, idazteko modua, pues, ez dakit, ez da izan ikastea bakarri, baizik eta garaiko egoerak eta pixka zirkunstantziak eraman naute edo ekarri naute modu batea edo bestea, ez? Ondela 11 urte, ondela 31 urte, bueno, orgen biltzan batzuk elkarren, euskarako liburuak, testu liburuak egiten, sortzen, ez zegolako euskaraz kasik ezer, eta horrela, kasik enkarguz, ez da, garai hartan Iñaki Zubeldia eta Jose Antonio Ormazabal idazleak ezagutu nituen elkarren, eta ikusi zuten, bueno, testu liburuak egiterakoan ere ikusten zen, igual nire idazteko, ez dakit, ikusiko zuten, enkarguz hasi nintzen, ez, haitu idatziko zer hola, eta ez. Orduan, zen itzul saila, eta dena zen itzulpenak, hemen ez zegoen kasik egilerik, ez, idazleak igual bat baina helduentzat, aurre eta gaztentzat, zegoen kasik kolekzio hori, bildumarik. Gero hasi zen, gure liburuakin, itzul eta sor saila, eta hola, tiraka eta horrenko liburuak, esatea ez dut, enkarguz izan ziren, eta hau honek funtzionatu du, eta imozen nuke beste bat ez dakizar, eta gero, azkenean gustatu, eta bueno, orduko gaiak ziren igual, nahiko topikoak eta garai hartako baserri girokoak, eta funtzionatzen zuten garai hartan. Gaur egun, ondela 31 urte publikatu nituen liburuak lutek izango lekurik gizarte honetan. Oso ez delako hain gizarte baserrikoa, askotzelo urbanoagoa da, eta orduan horrek eramanak, pixkate gaiak eta ambientazio diferentiak eta bar, eta gero hori. Sortzen eta disfrutatzen, besterik gabe. Bertsolaritzari buruz lanak argitaratu egin dituzu asko. Bai, bueno, bastakit, logiko hamarkaden hasieran martxan jarri nuen Haurtzaro ikastolan Oiartzunen bertso eskola. Horrek ekarri zuen material faltatzen, materiala sortzen hasi ginen. Gero ikastolen elkartean, Gipuzkoako ikastolen elkartearen enkarguz ere hasi ginen materialak sortzen, kasetak, liburuak, Josarra Garzia eta Baki Garzia eta Mikel Mendizabalarekin batera. Eta, batak bestiak harri zuen, eta nik antolatzen duen urtero ereintzakoekin jarrenterean Senpelar saria, urtia torri, eta dena nintzen aurkezlean, nintzen gai jartzailea, nintzen bertsoria ditzen dituena, juraduaren irizpideak markatzen dituenak, eta gero horrengo saltua, Bertsozale elkartea sortu genuen, ez dakiz urtetan, akordatzen hori eta ez dakit noiz. Eta, han ere izan nintzen urte askoan, Eskuaderriko Bertsozale elkarteko batzordean, Gipuzkoako ordezkari. Ez nien nahi nuelako, baizik eta aukeratu izan ginelako, Angel Mari Peña Garikano Bertsolari eta Bilok. Eta horrek ekarri zuen, 89an uste dut, Eskuaderriko txapelketa nagusia jarraitu nuen egin egunkariarekin, saio guztia, Tandikan 2 urte juraduan sartu nintzen, txapelketa nagusi eta Gipuzko txapelkeko juradu bururu izan nintzen, 10-11 urtez, eta orduan bertso mundua, atope bizitu dut, baina pixkat,
oso lan astuna eta beti jende aurrekoa, eta fuertea zen, eta idazteko lanak ere ez utzi gabe, baina pixkat, bigarren plano batian, eta berreskuratu nuen ere zaletasun egitazkoa, urarea bazen, baina, honekin lasaiago, eta gehiago disfrutatzen. Esan duzu hasieran, zu batez ere liburu batekin sartzen zarenean dela, hori gustoko duzulako idaztea. Hortik dator dena. Bai. Betianik txikitatik? Ez, esan dizut, elkarren enkarguz hasi nintzenetik. Txikitan, Oiartzunen, oain ere, bitu, datorren hilabete hasieran izango da, sari banaketa, urtia dira, Oiartzunen egiten dela prosa poesi lehiaketa, gaztetxoen artean, eta garai hartan ere, imaginatu, dela 56 urte ere bazen, eta gu parte hartzen genuen olentzerotan, baidatzi behar nuen ipuia, eta gogoratzen az, irabazten duela urtero sariren bat, eta baina zen beste eskolako lan bat gehiago, bakarrik nota jartzeko partez ematen ziguten sari batez, eta irabazien duen baita ere, baina ez dute sari irabazten, baina orduan komarka mailako egin zen lehiaketa bat, Pasai, Errenteri, Oiartzun, Bailara hori ikusian, eta orduan euskan, ustut 14 bat urte izango nituen, eta lehenengo saria irabazien nuen, eta baina ez dakit, orduan euskan, beste gauza batzuk ikasketak, eta pelotan jokatu, eta kitxo, ez? Baina gero berriz, berreskuratu nuen zeletasun hori, 30 urterekin, edo, baina lehendik hande, eukan pos hori edo, baina ez nuen deskubritu, kanpokoa deskubritzen zuten, nik saria irabazten nituen, baina nik horri ez nion, nintzen konstiente hortaz, baina gero nintzen konstiente hortaz, da, egia, nik idatzi dezak ez zer, inon ikasi gabe, eta ikastorik egin gabe, hori bai, dena autodidakta zen dena. Autodidakta eta dena probatuz, hori narrazioa, poesia, badaukazu gustokoen duzun, ez dakit, edo guztiek badaukate berea? Bueno, poesia ere modu askotan idatzi izan dut, ez? Batzutan, gogoratzen az behin, publikatu nuen, xuria hitzarekin, xuritasuna, ez? Ez zurikeria egin, xuritasuna, ez? Eta, poesi liburu bat ososua xuria, ez? Hitz xuriak, odei xuriak, argi xuria, eduzki xuria. Eta, besterik gabe, izan zen jolas bat zoragarria, bazen nahi lau guztia bete xuriakin jolasten, ez? Beste poesi liburu idatzen nuen onomatopeia egin, hau ja txikiago entzat, ez? Jolasakin, kikan, kapris, plaspus, ez dakit. Hitz joko egin, beste bat, igual errima asko egin, beti errima, handik edo hemendikan. Eta politian ikustu izan zela, behin bi seme ditugu, eta operatu ziaten, argazki makina bat, orduan nire handik ez nuen ez da mobilik ere, baina digitala eta ja arroildori gabe, eta gustatu egin zitzaidan, eta idearik izan gabe, atera nio argazki batzuk, eta joan ditzen argazki horiek jasotzen, eta 50 bat edo, ez dakit 40 bat jasako nituen, eta argazki bakoitzea jarri nion, argazki azpiko zea bat, ez? Piedea foto bat, eta bai polia da. Mehan lehioan lantxe hori Joserra Garziari, hori esan behar daztu gabe, Joserra Garzia irakurri ditu nire 100 liburuak publikatu baino lehen denak. Irakurtzen ditu, egin du bileratxo bat, bi alkoak mate dizkit, hau kendu, hau jarri, eta hori da nire irakaslea, ezta? Eta erakutsi nire eta esan zidan, oso piede foto horiek oso politia dira, baina tira ezak pixkat bakoitzetik. Eta horrela, publikatu nuen, betu ez publikari, baina ze honetan, kolekzio honetan, ekin, Ibai Zabalen publikatu nuen, hori, eta gizten bat, 40 bat argazki izango dira, eta argazki bakoitzari, uderkitxo bat, ze esaten ditan nahi marzki honek, argazki honek, ze irudio, ze ekartzik burura, ez, eta badakit erainea, ditut eskola batzuk, liburu horrekin, eta badakit funtzionatu duela, ez. Irakasleak, izan batu poesi ezaldia, oso gutxi, ditxo zera de paso, poesi ez daia bat ere lantzen zoritxarrez eskoletan, irakasleen zau komodugu da, ipuia, hasiera, erdiko korrapilua, eta bukaiera, eta baldin badu bertu liburu bera baldin bada, hobe gainea. Baina, irakasle batzuk, bena ariketak eta erakutsi dizkiate, eta
izan ikasle bakoitzari ekartzeko zera bat, argazki bat, eta benga. Eta gero argazki hori trukatu, eta beste bat. Eta gero irakaslea hurrengoan, beak ekarri argazki bat, eta bota pantailan, kanjoiakin, eta benga, horrek ze ez da entzut argazki horrek eta ze gauza politiak sortzen diren. Poesia ez da ikasten, poesia ateratzen da, eta kitxo, ez? Eta jendeak uste du poesia dela zerbait komplikatua, zaila. Poesia da momentuko sentimentu bat, kontatzeko partez, orrialdeko liburu batean, 7 lerroko espresio testu labur batean. Ez da besterik poesia. Eta rima behar du, ez? Eta neurria, ez, zure sentimentu bat adieraztia. Eta nerabei asko kostatzen zaie hori adieraztia. Behin, elkarren publikatu nuen aspaldi xamar, baina Xabi Arretek egin zidan sarreratxoa. Eta hori ez, editoreak idatzi zuen kontraportadan, zer liburu hau sarta, batez ere, adolescenteekin eta jolasten eta jokatzen nuela, eta oso izetorrela batez ere, nerabe horiei lotsa hori kentzeko, ez da, sentimentu horiek, adierazteko lotsa kentzeko, ze poesi garbilak eta gardenak eta bide bat irikitzea zela, ez? Baina zoritxarrez bide hori ez da gehiagiz zabaltzen, poesia munduan. Orokorrean ere, helduen artean eta beti poesia bada oso hori alde batetan gelditzen dena, ez? Bueno, agian maila hortan, nion hasi inor kritikatzeko, baina agian idazlenek ere badute hori igual errupiskat. Hain zuzen oso zaila, oso komplikatuak dirilako, ez? Poesia horiek ulertzeko ere. Noratik entzun dion, niretzat politena da, ez dakit aislatu nonbait, ordenagailu batekin eta hiztegiakin. Esan zuen, joder, zuk hiztegia behar baldin baduzuko irakurlea ze beharko du, ez? Esan dute, askotan poesia uste dugu dela, lehendabiziko irakurraldian, inork ez da irakurriko ulertuko ez duen zerbait, ez da, edo berdu oso jantzia izan. Ze idatziko dugu, poesia orduan, ez dakit, eskola filologiako mastera dutenen oientza bakarrik edo, poesia, Xabi Arreteren poesiak, baserritarrak dakizkete buruz, baserritarrak. Sekulan ez irakurri ere egin ez dutenak. Eta baita ere, filologo honenak ere bai. Orduan, nik uste dute poesia bazterra zergatik horregatik nire ustez, ulergaitza delako gehienetan eta komplikatu egia delako. Igual ala izan behar du ere, batzuk esaten dute ala izan behar duela gaina, oso jantzia eta oso hizkuntza jaso eta bar. Nire uste dute gauzak eta sentimentuak eta gauza sakonak eta garrantzitsuak adierazteko eta irakurlea emozionatzeko hitz sinpleenakin ere izarren hautsa edo ez nahi biztutzen egur bilak udabeteko beroan, dakidalako irauten duela orainak ere geroan. Jo, oitenak ulertzen dute, zer dago hor, ez? Eta, bueno, hori nire zakintasunetik, kritikatxoa, baina, inor ez da dila azerreturren batek. Bai, azkenean modu asko egon aldira, ez? Hoi ere besteako era bada. Hizkuntzarekin jolastu edo, azkenean hori zer adierazi nahi duzu eta nori ailegatu, ez? Hoi da. Nik uste dute liburu hau, zesango nuke, Emiliren hau, ez? Bale, nik egin dut lanaren erdia. Nik erdia egin dut. Nik igorlearena hemen bukatzen da. Baina hau, hartzailearen gana edu behar du honeko bain. Ez bada iristen, hau bide erdian gelditu da. Hau ez badu inork erosten, ez badu arrakastarik izan, ez badu inork irakurri, balio izan dit, baina obraren erdia da. Nik kuadro bat ikusten dudanean, esposizio bat jartzen du, eta antxe dago, kuadro eder bat, baina inork ez du erreparatu kuadro horretan, eta antxe gelditu da, hilabetea, eta inork ez du galdetu ez da, bide erdian gelditu da. Baina eskatu baldin bat dute 50 kuadro erotxen dutela eta emozioa sortu du hartzailearengan, honek bezala, honek barra egin arazi du, honek berriz beldurra arazi, eta honek berriz negarra egin dute batzuk liburu honekin. Orduan bidea egin du, Eta nik joten izan eskoletara ere, eta irakasleak edo ikaste esan diatenean asko gozatu dugu. Eta bi neska hauek negarrez bukatu dute liburua, jazta, perfecto, liburua, bukatu da liburua. Baina ez bada liburua inoa iristen,
Orduan, poesiekin ere berdin ez, poesia horrek edo kontaketa honek edo ez badu inor emozionatu, eta berdintza ez emozio tipo. Emozio horik ez badu sortu, zerbait falta du. Obra horrek, pintura horrek, pelikula horrek, kanta horrek, liburu horrek zerbait falta du. Eta asetuta gelditu zara sortutako azkenengo lanekin? Bai, nire partetik, igorlean naizen partetik, oain ikusi behar, nola funtzionatzen duten, hurrengo urteetan ez, eta pentsatzen dut, beti bezala, askotan ez da liburuaren inertzia soilik. Argitaletxe batzuk badute indar handia, badute medioak, eta adibidez, Ibai Zabalek, dauzka komertzialak. Liburu honik badakidea, ikastetxe eta liburu denda gehienetan badagoela, berez iritsi da, fizikoki iritsi da, orduan errazagoa da. Baina beste argitaletxe batzuk ez dute albide hori. Eta liburua dago, interneten hor dago, prentsaurrekoak eman ditugu, hor klikatzen baldin badugu Bixera Gorria edo Emili, ez dakiz zer, hor agertzen dira, ez? Baina, horiek zailagoa daukate heltzea, ez? Alare, ez dakit, pretensioa ez da 100 saltzia edo 1000 saltzia, dorbaiten ganda iritsi baldin bada, ni besterik gabe, gaina nire pretensioa ez da, ez dakit ez, badauzka liburu batzuk 7. edizioan edo 11. Baina beste batzuk lehenengoan, eta oso gutxi salduta gainera. Baina badakit gutxi horiek ere, gozatu dutela. Eta beste batzuk zer esanik ez, ez dira inoren ganda iritsi, denetik ez da zaila da asmatzia. Egun bat liburutatik, txarrak ere badaude, zalantzarik gabe. Kasu honetan, hori, 3 liburuetan zentratu gara, eta bakoitza argitaletxe ezberdin batetan argia ikusi egin du, eta nun aurkitu ditzazkegu? Esan bezala, Emiliren desabenturak denon artean, hau da argitaletxea. Badakit, oraintxe bertan Kike eta Unai Paskual begin itzen dut, eta Durangon daude, orduan pesatzen dut, momentuz bintzat Durangon, eta gero, liburu dendetan, hau edo zein dendetan eskatu ezkero, momentu ez da, noski liburu ez daude dendetan, baina nik uste dut, banatzailearen bitartez, egun bat edo bitan, litzakela ez. Kantu bat alikarentzat, esan dugu, Ibai Zabale, Bizkaiko argitaletxea da, hauek ere bilduma asko dituzte, hasi horretatikan, txirrista kolekzioa, gero daukate Matxin Salto, LH lehenengo eta biarengo zikluak, gero daukate Gaztetxo, LH amaiera, eta gero daukate Kinde betxerako, eta aukeren euski Durangon izango gara, eta animengo gara. Eta Bixera Gorriarena, ere inen, Percebal bilduman, hauek ere noski Durangon izango dira, eta han egongo gara, tartetxo tartuko duan han egoteko ere, norbait kasualidadez bilduko baliz momentu horretan, gustora firmatuko diogo liburuska, eta hauek ere dauzkate aurra eta gazte literaturan, hainbat bilduma eta kolekzio mailaz maila antolatuak. Mila esker Antxon Kazabon gurekin izateagatik. Ez horregatik, zueri, deitzeagatik. Eta jarrituko dugu zure lana. Bale, eskerrik asko. Gero arte.